Kerman aholkulari. Hau panartxi, aukeratu alduzu dagoeneko bidaia. Oraindik dudamudan abil. Eskerrak. Eskerrak? Nola eskerrak? Zer nahi duzu ni etxean geratzea ala? Ez, emakumea, nik aukeratzen lagundu nahi dizut. Badaukat lagun bat, bidaia merke-merke aukeratu zuela. Eta gero izan ziren komeriak. Bidaia merke-merkea. Hori behar dut nik. Nik ez dauka diru harrika botatzeko, Hala baldin bada, hobe duzu inguruan geratu. Urrutienera ere, Benidormen edo halakoren batean. Ezagutzen dut mutil bat, diru gutxirekin atzerrira joan zela. Eta gorriak ikusi zituen. Aizu, ni ez ezazu zure lerdokeriekin desanimatu, Urte sasoi hontan, bidaia pila bat ateratzen dire aukera. Interneten, kostu txikiko aireko lineak. Ai ama, kostu txikiko lineak. Kontuz horiekin gero. Badaukagu bulegoan lankide bat, Eixirraian etxearekin hegaldi bat erosi zuela. Eta... Ez nahastu, konpletiboa eta erlatiboa. Badaukat lagun bat bidaia merke-merke aukeratu zuena, esango dugu. Badaukat lagun bat bidaia merke-merke aukeratu zuela esatea, ez da zuzena izango. Erabaki dut, Kerman. Interneten bidez hartuko dut bidaia. Askoz ere merkeagoa da. Ondo da, abentura bidaiak gustatzen bazaizkizu? Ara, Estokolmera bidaia. Modu honean. Suediara? Ara, geldi hor nartxi, Baina zuk suediarrez baldakizu. Zertarako? Moldatuko naiz ingelesaz? Ara, Moskure bidaia. Hau bai merke... Moskura? Rusiarrekin nekez hitz egingo duzu ingelesez. Eta zuk errusiarrez tutik ere. Italiara joango naiz orduan? Ez pentsa italiarra horren erraza denik. Itxuraz gaztelaniaren tankera handia du, baina gero ulertzeko lanak. Aizu, pizza bat eskatzeko ez dut filologia italiarra jakin beharko, ez, Jesus? Zeuk ikusi, baina... Kairora joango naiz. Arabieraz ez dakit zuk erraten duzun bezala tutik ere. Baina berdin dit, gainera, bidaiak. Abentura puntxu bat ez baldin badute, ez dira bat ere erakargarriak. Orain ulertzen dut zer nolako bidaia nahi duzun. Eta behar duzun erantzuna daukat. Ez nahastu, arabiera eta arabiarra. Arabiera hizkuntza da. Arabiarrak berriz, herritarrari egiten dio erreferentzia. Gauza bera, italiera eta italiarrarekin. Edota, errusiera eta errusiarrarekin ere. Hemen ez duzu hizkuntzarekin arazorik izango. Kerman, nik esan dizut azerrera jo nahi dudala. Edo noran joanta ere, ingelesa gutxienez jakin beharko dut. Ez errusiera, ez suediera, ez italiera, ez da ingelesa ere. Baina niri hizkuntzak praktikatzea gustatzen zait. Ba, kontuz horrekin, ezagutzen dut neska bat, hizkuntza asko menderatzen dituena. Baina atzerrira joaten denean, ez da bat ere ondo moldatzen. Ahoskera kontua badakizu. Ez dakit banik, Zuretzat propio diseinatutako bidaia topatu dut. Niretzat pentsatua. Bai. Bai? Merke-merkea da. Sekulako parajeak bisitatuko dituzu, munduaren beste puntan daudena. Zuk nahi duzun abentura puntu horrekin, eta dirua irabazteko aukera izango duzu. Ez altzaude pozik. Pozik, jakin aldezaket. Ze bidaia edo ze demontre daukazun pentsatutan eretzat. Gure Julian Jantzirekin Patagoniara konkisera joateko apuntatu zaitut. Kerman! Konpletiboa eta erlatiboa nahaztu ditu gaur Kermanek ultzaman. Ezagutzen dut neska bat hizkuntza asko menderatzen dituena, esango dugu. Hortaz, ezagutzen dut neska bat hizkuntza asko menderatzen dituela, txartzat emango dugu. Bigarrenik, arabiarra eta arabiera ere nahaztu ditu. Arabiarra herritarra da. Arabiera berriz hizkuntza. Hori gaurko atalean landutakoa.
Zuek beti esaten dugun moduan, honekin edo harekin, baina egin.